mezu argi bat eman nahi dugu. Gure eskubideak, dagozkigun eskubideak eskuratzeko, askatasunera eramango gaituen atearen zerraia erakundetatik eta kaletik irekitzen dela. Bai kalea eta bai erakundeak behar ditugu. Bi indarrak behar beharrezkoak dira. Soilik erakundetako lanarekin ez goaz inora. Erakundetan ordezkari politikoak erabakiak hartzen baldin badituzte eta erabaki horietan ez baldin badute kontutan hartzen gizarteak zer esaten duen, herritarren borondatea, hitza ez goaz inora. Horregaitik Euskal Herria Bildurentzat garrantzitsua da bi indar horiek kalea eta instituzioak norabide berean jartzea helburu bakarrarekin. Bai, askatasunaren ate hori ireki ahal izateko. Euskal gizarteak eskubide osoa dauka bere etorkizuna erabakitzeko. Ordua da euskal gizarteak erabakitzeko nola eta norekin eraiki nahi duen etorkizuna. Baina ez bakarrik etorkizuna, baita egunerokoan eragiten diguten alorretan ere erabakitzeko. Eta horregaitik, gaurkoan Euskal Herria Bilduk erabaki du iniziatiba hartzea herritarrak aktibatu eta antolatzeko helburu demokratiko baten inguruan. Hori da Euskal Herria Bilduren erabakia eta gaurko egin dugun deialdia, gaur egin dugun mobilizazioa erabaki horri erantzutera eta lan ildo horri erantzutera dator.